Kaixo, zeia bidalketa honetan egin behar da, adimen artifizialak nola erabili ziloko espezialitateari buruzko informazioa bilatzeko. Informazio bilaketa eta referentziak egiteko berariazko frontak nola idatzi erakutsiz, tresna ezberdinen erabilera adibideekin, eta emaitza egiaztatze eta informazio fidagarritasun nola bermatu erakutsiz. Eta hori dana ikaslei zuzendute egin behar da. Orduan, egin dut aurkezpen txiki bat. Non, adimen artifiziala nola erabili. Zer da frontat, prompt bat izango da, agindu galdera edo jarraibide bat, normalan adimen artifizial bati zer egin edo zer erantzun behar duen esateko ematen zaiona. Eta nolako izan behar du, prompta izan behar du esaldi edo testu argi bat, espezifikoa, zer behar deunan arabera, laburre, testu inguru izatea, adibidez, soldadura letro bidezko soldadura informazioa bilau behar balin badeu, noako bilau behar deun, adibidez, DBH bateako, herri mailako, unibertsitateako, gako hitzak erabiltzea, adibidez, letro bidezko soldadura buruzko informazioa bilau behar balin badeu, soldadura ez jartzea bakarrik, letro bidezko soldadura, zer gehiago behar balin badeu espezifikatzea. Gero interaktuatu eta esperimentatu, izkenen prompt bat sartzen da honen, beak informazio bat ematen digu, eta informazio horri buruz, guk egin daikegu beak eskaintzen digun galdera edo testu gehigarri hori bidez horiek sartu, edo bezala esperimentau, zeo zer gehiago behar balin badeu, edo iruditzen bazagoa bideok, edo lagozu ze behar dela baita eskau ez. Sormen erabili, izkenen, ideia ezberdinekin, informazio ezberdinean lortu izkolako. Testu edukia sortzeko fronten idazkera egitura, rol hartzeko eskatzea eta helburu taldea zein den zehaztu. Adibidez, guk informazio gehiago horrela badu, soldadura eta galdera entzeko erdi mailako talde bat gala zehaztu beharko du. Burutu beharreko ekintza eta sortu beharreko edukia zehaztea. Kasu honetan, helburu izango da elektrobidezko soldadura buruzko informazioa bilatzea, hori zehaztu beharko du. Ze testu inguru, testu ingurua izango da soldadura eta galdera intzago ikaslez gehala, kasu honetan irakaslea, eta behar detela informazioa ikasleentzako elektrobidezko soldadura buruzkoa. Eta gero eskautako emaitzen mugak eta baldintzak definitzea, ikusi beharko dugu emaitza fidagarri den, ez. Hortako, referentzia eta iturrin garrantzia oso garrantzitsua da, emaitzan egokotasuna eta fidagarritasuna bermatzeko. Zergaitik, informazio akatsik eta datu okerrak eman ditzakelako, orduan emarko dugu, informazio hori kontrasta emarko dugu. Ikusi beharko dugu, alde batetik iturrin egiaztapena, nork idatzi duen informazioa, noizkoa den, zein unitatik hartzen duen, beste iturri fidagarritik baieztatzen duten, erantzuna kontrastatzea, lortutako informazio hori entziklopedia dugu fidagarritatik alderatzea, fidagarritasun irizpideak ibiltzea, informazio objektibo aldan, iturriak aipatzen aldiren, datuak eguneratuta dauden, referentzik eman, erabilitako iturriak aipatu, plagioak saiestu eta egileak errespetatu, eta adimen artifizialen erabilera etikoa eta arduratxo egin kritikoa, ez adibidez bulo eta holakoik ez da baltzeko. Hortako, behin esplikauta, bi adibide praktiko jarriko ditut, adibidez egin ditu bi bilaketa, bat izango da Gemini eta beste egin Perplexity. Orduan, bitan prompt berdine jarriet, hasieran prompt simple bat jarriet, elektrobidezko soldaduri buruzko informazioa nahiko nuke. Prompta ez da oso zehatza, testu inguru egiteztio ematen, eta ematen digu informazio simple bat igual, adibidez. Simple bat ematen digu. Eta orduan gero sartzen diot, prompt bat jartzen diot. Erdi mailako soldadura eta galdera intzuko irakaslea naiz, elektrobidezko soldaduri buruzko informazioa nahiko nuke. Eta gero hitzako sartzen buruz, segurtasuna, arku elektrikoa, soldadura ekipoa, abantai eta mugak, soldadura katxak, posizio erruin eta nola soldatu, kordoien lotura nola egin, informazioenez gain, elektrobidezko soldaduraren bideoak ere nahiko nituzke, adibidez ikasleek ikusteko, posizio ezberdinetan nola soldatu eta hola. Eta eman diten informazioa hau da. Arku elektriki buruzkoa, soldadura ekipoa, segurtasun espezifikoa,
posizio eta teknikak lege baten arabera, kordoi natura eta junterak nola egin, ohiko akatsak eta konponbideak, eta gero bideo eta gomende baliabide didaktikoak, bai. Hau da izan da, Geminik eman digun informazioa, eta gero nahi bai interaktu hau eta hemen uzten digu adibidez, irakasleentzako baliabide igarriak. Nahi baduzu akatzen, nahi baduzu akatzen eta konponbide fitxa bat prestatu diezazuke tailerrean ikasleek eskura izateko, porositateak, koskeak, inklusioak dituzten nola zuzendu jakiteko, bai. Bau izango zen, interaktuatzea. Eta gero jarri diot, erreferentzik eta hemen batez ziten ez ematen, galdetu dut, informazio lortu duzun webgune eta referentzia beharko nituzke. Bai, eta arau teknikok ematen dizki, une hau, soldadura posizio definitzen dituna, soldatzaien kualifikazio altzailu garrantzia eta ikasle jakiteko jakitea zertan aztertuko dituzten etorkizunean, bai. Baizkenien norma batzuk fidagarri dira, segurtasun erreferentzik, nondik hartu ditun, soldadura elektriko arkura, segurtasun arauak, bai, aizkenien dira segurtasun normak, eta gero bibliografia, nondik hartu Lincoln Electric aizkenen da soldaduran oso aditu dien enpresa bada, ESAP, Espainiko Soldadura Agentzie, CESO, la Asociación Española de Soldadura, eta gero bideo jartzen di, bideo nondik ata ditun, weld.com, inglesez dagoen arren, irudiak, slow motion ikusgarriak dira, kortorien baino nola mugitzen den ulertzeko, eta galagar, bai. Hauek izango zen erreferentzi nondik ata zituen, erreferentzi oso nagare, baina alare, imarko zen betire esan duguna, informazioa, konproba imarko zen, ondo da. Eta gero Perplexity egin dut berdina. Baina Perplexity zuzenen erreferentzik hemen jarritzen dizkit, bai. Hain de prompt berdin sartu, eta zirengo prompt simple bat sartu, eta elektrobidezko soldari buruzko informazioa nahiko nuke, eta eman dit hause. Bai, hasierako zer eman dit, eta esan dut, gehiago zehazteko, behize lehenko prompt berdin sartu, baina ja zehaztuta izgakokin, testu inguru bat eman diot, eta horren arabera, oainen dit informazio gehiago. Vale? Eta hemen egero interaktuatzeko zeo zer informazio gehiago beharkoa nuke, hemen interaktuatzeko aukerak ematizki, bai. Edo bestela, zeo zer gehiago okurritzen bazat, sartu daite guainia, bai. Eta hemen ona daukena, ja jartzen dizula nondik erreferentzik nondik lortzen dituen, bai, informazioa nondik lortu duen. Bai, orduan, hemen dio, zuzenen konprobo daikeu, ondo daun, edo ez, o informazio hori fidagarri da, edo ez. Bai, orduan, erreferentzik, informazio lortuen erreferentzioik lortzeko, nik uste hau errezagoa dela, zeia jartzen informazio hori zuzenen nondik lortu duen. Bestek Geminik, gero bukeran galdetu barra izan dioz, nondik lortuen informazio hori. Bai, orduan, nik uste Perplexity hor askoz erreferentzik eta ja zuzenen jartzen ditunez askoz hobeto daula konprobatzeko bintzen. Hori, esan duna pronta oso garrantzitsue, gero eta pront zehatzagoa sartu, izgakokin eta lortuko duen informazioa zehatzago izango dalako, eta gero konprobatze, emandako informazioa ondo daun, eta erreferentzi konprobatzea. Hauxe nire seia bidalketakoa.